Dantzari gazte eta trebeak Osaseko plazan, zamaltzain famatuaren inguruan. Jauzi eleganteak erakusten dituzte, baina laster, buame eta kautera karrabotsa egitera etorriko dira. Maskaraden sasoia abiatu da atzo Siberuan, 35 bat gaztek eramanik. Egiazki juntatu gia uda urrentzin hor, dantzaien hartin, hasteko lasterkan prepa gija bat egin dugula. Maskarada eta barrikadak goizean giroan sartzeko, Iruri, Zalgize, Mendikota eta Osase aurten lau erritako gazteak bildu dira 15 emanaldi prestatzeko. Herri bakotsak ez diagu padaik maskadaen emaiteko, sobea guti behiginen eta ordin lau herrien hartin lagun behitia be maskada algarrekin muntatu diagu. Dantzataldiak ordin, bai, lau herrietako gaztik juntatzen behitu, bai. Naiz espainola, zok zuberotarak beti espainola. Antzerki lan handia eraman dute baita ere, eta inspirazioa ez zaie eskas izan. Kautek herrien biziak ondatzen dute, buamek aldiz mundu osoarena. Mundu osoan denek bakigu badela berria initz aurten. Maskaradek euskara biziarazten dute eta gazteria biltzen. Plazera bat eta mi bat harro ebai, bat baizik emanen behitugu bizin, ordin behari gozatu eta horro eman plazan eta herrietan. Apirilaren 25 arte ibiliko dira maskaraden emaiten asteburuetan, hurrengo emanaldia heldu den igandean Añarben.